Argazkiak Baionako Didam Museoan. 70 argazkik baino gehiagok osatuta, lau zatitan banatutako erakusketa da, argazkilariaren ibilbidea, lana eta pasioaren erakusle. Argazki on bat ateratzeko gakoen inguruan galdetuta. Batzuetan badakit eta ikusten dut kamaran eta kuadroan eta badakit hau, voilà, orain badut on bat, zenta konpozizioa ongi da, argia ere bai, eta gaia, eta batzuetan emozio bat transmititzen du, gertatzen da. Eta bai badakit gero, dakizu ordenagailuan ere, zenta bigarren parte lan egiten duzu, eta ikusten duzu hau ona da, eta bai, orduan emozioa, konpozizioa, argia, eta informazioa noski, edo egoera, bai. Berria eta Mediabask egunkarietarako argazkilari gisa, aktualitateko zatian ikusgai diren argazkiak hautatzea ez zaio zaila egin, Ipar Euskal Herriko gai sozialek markatzen baitute usu bere egunerokoa. Eta gai hauek asko maite ditut eta hunkitzen naute. Voilà, espekulazioa, etxe bizitza gaia eta eskubideak eta abar, bai, gizarteak. Liberazion egunkariarentzat egindako lana da Pausa zentroan migratzaileei ateratako argazkiena, erakusketa honen beste zatietako bat. Gogorrak dira eta ukitzen nau, baina erakutsi behar da, hala ere, orduan lana egiten dut. Portretak ere gustura egiten ditu Guillaumek. Eta sortzen ditut argiak, orduan bai, sinple da, baina batzuetan polita ere, zenta en fait, ez da ze sekreturik lana da, zenta voilà, asko lan egiten dut, formakuntzak eta abar, eta xekatzen dut, eta lankideren lana begiratzen ditut prentsan eta liburuan eta erakusketan, orduan bai, lan handi bat da, asko lan egiten dut, agian ez da hainbeste ikusten, baina lan egiten dut, ez da sekreturik. Azken serieak misterio eta poesiaren arteko paisaietara garamatza. Bokalen sortua itsasoari erabat lotua lehen argazkiak uhain artean egiten hasi zen. Berriki hasi da euskaraz ikasten eta argazkilaritzan ere autodidakta irmo gisa ekin zion. Lana da beraz bere arrakastaren fruitua eta egun erreferentziazko izen bilakatu da argazkilaritzan Ipar Euskal Herrian. Gero, voilà, beti bezala ez da sekreturik, lan egiten dudalako eta ikusten da bukaeran uste dut. Aitortza bat da, bai, oso pozik naiz. Etxean erakusketa bat egin ahal izatea ametsa dela esan digu eta ikusgai izanen da martxoaren 23 bitartean.